Argi dago beraz, herri gisa aurrera egiteko mugarri bat izango duela erakusketa hau. Etorkizuneko Amasa eta Villabona egoki egituratzen lagunduko duen ariketa kolektibo bat izango da. Eta, kontu izan, erakusketa hau ez dela lan mardul eta osatuago baten lagin bat besterik. Aurretik egon dira beste proiektu bat, liburua osate baterako, eta ondorengo hilabete eta urtean ere badatoz oso proiektu interesgarri eta potoloa. Eta, honei buruzko berriak aurrerantzean emango ditugu. Gure aldetik, Aritzaren lana zoriondu eta eskartu, mila aldiz eskartu, eurak dialako herri honen historiaren errelatoa osatu dutenak. Eta, gaurko hitzartu hau ez nuke amaitu nahi, erakusketa honetako eta orokorrean memoriaren lanketa honetan protagonista izan ziren eta gaur egun diren pertsona horiei eskarrak eman gabe. Gizon emakume horien lana goraipatu eta eskartu gabe. Hauek izan dira oroitzapen eta sentimentu guzti hauei ahotsa jarri dienak. Eta, mila esker beraiei eta bereien alboan gaudela esan. Aipatu behar da, erakusketa 15 gai monografikoz osatua dagoela, eta gai bakoitzak ditu bi elementu batetik. Elementu dokumentalak esan dezagun, gaiak kokatzen dutenak, eta gero baita ere, gai horrekin lotura daukaten pertsonen bizipenak. Eta hori, oinarri kronologiko batean kokatuta, eta nolabait saiatu garena da hori dena kontestu orokor batean kokatzen, hau da, Gerra Zibila eta ondorengo 40 urtetako diktadura. Hora aipatu behar da, norak esan du lagin bat besterik ez dela, ze gauza asko dauzkagu oraindik kontatzeko, ez ditugunak kontatu. Kontutan hartu behar da, Villabonan 14 pertsona fusilatuak izan zirela, hilak, eta horien errelato da gure lehentasuna. Baina aipatu behar da baita ere, Villabonan zeharkak bada ere, badaudela oso egoera dramatikoak diren kasuak, hala nola emakume zenbaitek bizitu behar izan dutena, Donostiako bombardeketetan hil ziren 4 haurren kasua, argitzeke dauden kasuak, eta momentu honetan, horiei nolabait ilun horrei argia jartzen ari garen kasuak. Eta, pixkat hori da topatuko duzutena. Hor badago elementu importante bat, zehaztu behar dena, Aritza Kultur Elkartea bada, 3 pertsonez osatutakoa eta kolaboratzaile sare bat antolatua duena, eta kolaboratzaile horiek hain justu, momentu honetan, norak aipatu du 78 urte horietan, beraien minak eta beraien ikarak, nolabait modu pribatuan eraman behar izan dituztenak. Eta guk erabaki genuen, nolabait min horiei eta batez ere egoera testuinguru sozial eta politikoak ala eskatzen dulako, nolabait min horiei ahotsa jartzea eta nolabait herritarrek egiaren ikuspegi osoa izan zezaten. Aipatu behar da, eta hor, adibidez, guri desente gustatzen zaigu, Albert Camusek esaten zuen historia 3 modutan kontatu zitekela, batetik, egin dezakezu kronika huts bat, esaten, hau gertatu da nire herrian eta nik kontatu egiten dizuet, badago beste modu bat kontalariarena, alegia garaia ezagutzen du eta nolabait kontatu egiten du, besterik gabe, eta gero badago beste 3. bat historialariek egiten dutena, nolabait dokumentuetan oinarrituz historia kontatu. Guk, Albert Camusen ideia horri jarraituz, 3 halako fusio bat egin dugu, eta nolabait saiatu gara nolabait historiaren kronika bat egiten. Horretarako erabili ditugu dokumentuak, dokumentu ofizialak, Espainiar Estatuko artxibo gai honetan interesa duten artxibo historiko ia denak harakatu ditugu. Dokumentazio hori dagoeneko gure eskutan dago, Villabonako udaletxearen laguntzari esker, esan behar da, eta gero baita ere herritarren konfidentzia jaso ditugu. Eta hori izan da nolabait oinarri dokumentalari indarra eman dion beste komponente bat. Ze argi dago dokumentuek, gu dauzkagun gure eskutan dauzkagun dokumentuek ia dena esaten dute,
baina gero hori nolabait balidatzeko eta perspektiba esan dezagun historiko eta zientifiko batetik, importantea da hori pasa zuten herritarrek nolabait hori balidatzea.